Hemen atarrabian gaude, gure kulturretxean, eta biltzen ari gara gaur Nabaiko, Bilduko eta baita ere zea, hautetxe independente batzuk, mapa lokalaren gainean, Nafar gobernuak proposamen bat aurkeztu du, eta, bueno, guk beraiek egin dutenaren beste modu batez, pensatzen dugu gauza hauek landu behar direla, eta horregatik parte hartze prozesu txiki bat garatzen ari gara Nafarro osoan. Hau da, talde hauek egiten dugun zazpigarren bilera, egin dira Nafarroako beste zenbait tokietan, zehazki batzuk hemen aipatzeko izango ditudan, bai, dagoeneko egin dira Mendialdean, Sakanan, Bortzirian, Pirineotan, Tafaian, Lizarraldean, eta gaur tokatzen zaigu gure, gero izango dira baita ere beste bi tokietan, eta esan bezala egin behar duguna da mapa lokalaren proposamena aztertu. Gure ustez, Nafar gobernuak gaizki egin duena, ez zuzen ere izan da, inorekin ez duela parte hartu, ez digula hitzik eman, eta hori guretzako oinarrizko gauza bat da, ez? Osea, beraiek pasatzen dira toki entitateen gainetik, ez dute guk pensatzen duguna kontutan hartu nahi bere proposamena egiterakoan, eta gure ustez beste modu batez egin behar dira gauza. Printzipioz, ukatzen digulako gure hitza, eta gero baita ere gure nortasuna proposamen horretan ez delako kontutan hartzen, ez? Osea, printzipioz, proposamen horrek pentsatzen du hoberena dela toki entitateak desagertzea, eta ikusten dugu nola beti esaten duten, o bere proposamenean agertzen da, ez baldin badago hauteskundetara ordezkaritzarik aurkezten ez baldin bada desagertzea. Jende gutxi baldin badago desagertzea. Beti hori da beren helburua. Eta hau zertarako, gure ustez egin nahi dutena da gastuak murriztu. Baina honekin ez dute esan nahi aurreztu nahi dutenik. Egin nahi dutena da gastuak murriztu. Hau da, diru gutxiago eman toki entitateei, eta horren ondorioz gertatuko dena ez da aurrezpena, baizik eta zerbitzuen urritzea. Eta, printzipio hori da guk pentsatzen duguna, sakonki aztertu behar dugu orain zein den proposamena, eta gure erabakiak hartuko ditugu, eta gure proposamen berria aurkeztuko dugu pixkat horren kontra egiteko.